aspalditik genuen zita egina, berarekin, baina atzoa bisu eman zigun. Ez dakit joan ala izango dudan, eta joango banaiz ere ez dakit kantatzeko moduan izango naizen. Eta gaur goizean, Magik etorri eta lehendabiziko gauza, telefono hartu eta Iratxeri deitu dio. Eta bai, ahotsa bazuen Lander. Gerra gorde ditu, berak esandako moduan, erreserbatu du, ahotsa apur bat gaurko, eta gainera agendan ere lekua egin digu, kostata eta eskertzen diogu. Iratxe Mugire, aste honetan ikastaro bat eman digute, ahotxe problemak eta ekiditeko, eta esan digute logopedak esan zigun, regalizezko goxokiak jateko, bai. Menta eta eukaliptoa debekatuta. Gero urea dandakoan, ez tarri asko freskatzen duelako, baina regaliza ona dela, zuk zehartzen duzu, ahotsa zeintzeko? Nik ez du goxokiri jaten, zeren asko zikatzen didate ez tarria. Nik behar izatekotan infusioak, propoleo, ura, eta olakoak bai. Askotan jo behar izaten duzu, erremedio horietara, askotan izaten dituzu, ahotsa zaintzeko arazoak edo eusteko arazoak. Gaur bezain, arazotxoak, baina, azkenean ahotsa erabiltzen dugunok, baina, hau izan da kriston katarroa. Kristona, aste bete egonaz ia botxik barik, eta desente nago. Ez nago euneko egunean, baina bai, zuentzako gorde dut. Bestela, ahotsa lantzeko ikastaroak eta egin izan dituzu? Bai. Edo kantatzen ikasteko, ahotsa kolokatzen ondo jakiteko? Bai, teknika, bai behar da. Bai behar da, ez nekatzeko teknika ondo egiten dozunean, egon zaitezke denbora asko kantatzen eta forzatu barik. Eta bestela minutu bat txarto kantatzearekin nahikoa da ahots barik geratzeko. Bestela, zuk gorputzarekin egiten duzu lan, fisioterapeuta zara, badago ahotsa zaintzeko egin beharreko zer edo bizkarra ondo kokatu edo posturaren bat? Guztiz, klaro. Gorputza bada, ez nasaziko fisioterapia hitz egiten, ez nazelako horretan etorri, baina gorputza bada oreka bat mantendu behar da, eta diafragma baldin badaukagu, korapilo bat eginda, txarto abestuko dugu, posturez baldin bada ona, ahotsa ez beste, ez dira ondo aterako, ez dira naturaltasunaz aterako, eta gorputzak ondo natural funtzionatzeko, oreka behar dugu. Baina Iratxe, automatikoki fisioterapeuta zarela esan dugunean, Lander eta biok, tak, ondo eseri gara, eta ipurdia... Edo gertatu liteke ahots gabe joan, edo ahotseko arazoekin zure kontsultara joan, eta sesio baten ondoren ahotsa berriro lehengo lekuan bueltatzea, edo batetik ateratzea? Nik ez dut ahotsarek momentuz, ideia polita da, eta batzutan horrekin jolasten dut, baina horrek ere bere lana eta bere prestakuntza beharko zuen, nik momentuz ez dute ahotsarekin lan egiten, fisio bezala. Ez behintzat hori da, fisioterapeuta bezala. Hori da, baina bai ideia polita da, eta batzutan buruan daukat. Ahotsarekin lan egiten duzu, zure musika sortzen duzunean, eta gaur zure lana, La piel transparente izeneko diskoa aurkeztera etorri zara, beraz, Iratxe, hori da, lehendabizi urtragoxka bat, hori ere esan zigulako, logopedak. Askotan ondo hidratatu behar dela eztarria. Ura edan lo egin, lehen galdetzen zenuen, ondo lo egin. Bestela, nekeak ahotsak entzen digu. Iratxe, ea ahotsa nola daukazun, eta gu behintzat zure lehendabiziko doinua entzuteko prest. Iratxe Mugire etorri zaigu gaur, esan dugu, La piel transparente, hau da bere bigarren diskoa, Lander, baina lehendabizikotik bigarrenera 14 urteko saltoa dago, hori ere galdetu beharko diogu, zer egin duen, hainbeste urtean Iratxek. Eta ahotsen ere egongo delako aldea, ez? Lan batetik bestera. Zema masaje manotu dituen, 14 urtetan, Iratxe Mugire nahi duzunean, gaur Irigorrian, zuzenean. Ez negarri egin, ez dituzu nahikoak nire besarkadak, neskatxa maiteni ezin dizut nirea besterik eman. Oso da zaila neskatxa sortzen dituzun zuten handi gordetzea, zailago litzaizuke zuri gordea, sugarrama
zuk duzula ohartzea. Ez negarri egin nere kantuekin ere oraindik hotzara. Neskatxa maitenik ezin dizut nirea besterik eman. Ez negarrik egin nere kantuekin ere oraindik hotzara. Neskatxa maitenik ezin dizut nirea besterik eman. Neskatxa maitenik ezin dizut nirea besterik eman. Iratxe Mugire aste honetan ahotsa galduta izan duen artista, baina ondo rekuperatuta etorri dena, Iratxe? Bueno. Hasi dira lehendabiziko goraintzi eta zorion mezuak iristen, 688-666-000 WhatsApp zenbakira, etxalartik Xabir eta Xunen partez agurrak. Musu handi bat haientzat. Besarkada handi bat. Iratxe norberak izaten du ardura gehiago, ahotsaren kontuekin, bestek atzemango duten, eta askotan gehiago izaten da norberaren sentsazioa bestek atzematen dutena baino. Ahotsa arazoak izan ditugula, eta... Bai, normalean bai, baina bueno, azkenean norberak dauka norberarekiko exigentzia, eta zu badakizu zein den zure eguneko eguna, eta zein den eguneko 50, baina bueno, desente salbatzearekin askotan nahiko izaten da. Iratxe hartu dezagun zure lana eskuartean dugu, zure diskoa, Zabaldu, La piel transparente izeneko lan hau, eta irudiez gain, eta horrein hitz egingo dugu, diskoko ilustrazioez, A Carmen y Paco, Mi sangre cordobesa, irakurri dugu. Bai, Nortzuk dira, Carmen eta Paco? Carmen eta Paco amaren partetiko aitit eta mama dira, falta direnak aitaren partetikoa baditut, eta bueno, pues haientzako da, ez dakit hor ikusten duzue, bueno, esan behar da, triptikoa dela, diskoa, Digipack triptikoa da, eta barruan... Bi aldetara zabaltzen da? Hori da, barruan hiru partetan, agertzen da nola tximeleta bat krisalidatik ateratzen da, ezta? Orduan La piel transparente krisalida horretan irudikatzen dugu, eta nola ateratzen dan tximeleta niretzako irudi oso potentea da nire bizitzan, oso garrantzitsua eta da nola bizitza bakar baten bizitza asko izaten ditugunez, askotan hil eta barriro jaiotzen garen. Eta gero beste aldean diskoa iztean, ataratzen da, bueno, adartxu baten, tximeleta bat dago zai, eta bestea justo krisalidatik atara berri. Eta bata da aititez aizegoela, eta justo amama uda honetan hildalako, justo krisalidatik atarata. Eta, bueno, kultura askotan, parekatzen da krisalidatik ateratze hori, hiltzearekin, eta nola eriotzarekin, eta nola, beste ez dakit bizitza edo beste kontzientzia batena nola ataratzen garen, ezta? Eta orduan, bueno, niretzako irudi hauek oso garrantzitsuak izaten dira nire bizitzan, baina hori justo garrantzitsua izan zen uda honetan, ni diskoan lanean nengoen bitartean, mamak utzi gintuelako, baina nik oso presente sentitzen dut egunero oraindik ere, bai. Mi sangre cordobesa diozunean hori gero atzematen da zure izakeran edo zure musikan ere? Niretzako bai, ezagutzen nautenek esaten dute baita ere, ni euskalduna naz, hemen jaioa nazelako, baina baina asketa hori sentitzen dut, gero eta gehiago eta esaten didate genio horretan asko nauritzen dela bai euskalduna eta bai kordobesa. Osak, suposatzen dut bai, eta ez dakit interpretatzerakoan, auskalo esan beharko dute, egia da,
kopla kantatzen jarri naitekela, ez naz jarri momentu hontan, baina jartzen banaz jartzen naz, azentuakin da dana. Esaten delako ez, familia aldetik ere, behar bada, adar batetik datorkigu gehiago musika zaletasuna edo kanturako joera hori beste adarretik baino. Bai, baina kopla ez da asko entzun, nizan nire familian, zen ere aitit da mama Kordobakoak izanak, baina amata da beste semela guztiak Euskal Herrian jaioak izan dira orduan. Nik euskal musika jaso dut eta beste musika asko. Bueno, zabaldu dugu diskoa eta Carmen eta Pako aurkeztu dizkiguzu, eta zure tximeletaz ere aritu zara hizketan, diseinuan Raquel Sánchezek hartu du parte, eta gero ilustrazioak, zuk aipatu duzun tximeletarena, eta Krisalida horren ilustrazioak Unai Zokok egin ditu, eta uste dugu zure osaba bat, Juan Leon ere laguntzaile izan dela abentura honetan. Bai, argazkilaria. Nire, beti laguntza eskatzen diot, eta bai hor lortu genitun bi argazki polit. Eta, batez ere portadakoa aukeratu nuen La piel transparente horrekin. Galsoro batean zaude, Hori libretokoa. Baina hori da, portadakoa, hemen dago. Hori da, eguzkia atzeti dauka. Bai. Arratxo artean zan. Eta orduan guzkiak atzetik egiten duen aura horretan, nola, La piel transparente baita iruditzen zitzaidan zala hori, ez da? Eta horregatik aukeratu genuen portadarako. Aizuta, irudien kontuarekin amaitu, zure webgunean ikusi dugu kamisetak ere salgai badituzula, eta modelo lanetan zuzeu, Bai, eta Pedro, mutil kamisetan Pedro dela Osa, gitarra jolea. Beraz, inguruko guztiak dantzan jarri dituzu, Bai, guztiz. Iratxe, lehen esan dugu, lehendabiziko lana 2002an atera zenuen, eta orain bigarrena. Hori da. Tartean, ama 5 urte. Bai, ama 4, bai. Esan behar da, ni azken disko honetan hasi nazela lanean 2013an, denbora asko eman dugu lanean. 2002an, nik 17 urte nituen, grabatu nuen hori, ia pentsatu barik, oso bateko gauza izan zen, produkzio barik, diskoa izan zen, bederatzea besti zirelako, baina nik uste izan un maketa grabatzen ari nintzela momentu hortan. Eta horri eskera nintzen mugitzen, zuzenekoak egiten, 17 urtekin, eta luzaro jarraitu nun. Zer gertatzen da din horrekin, ze ez da bardin 15 edo 14 urte pasatzea, 30 eta 45 urte artean, eta 17 eta 32 urte artean, ez da, gauza asko gertatzen dira. Bai, lehen esan duzun bizitzaldaketak, ez? Claro, adibidez, 17 urtekin zin behar dozu, normalean karrera bat ikasi, normalean lan egin, normalean etxea bilatu, eta normalean inertzia horretan sartu, non guztio sartzen garen, eta non askotan ez daigun denbora geratzen, edo ez dakigun ondikatara denbora askotan benetan arimak eskatzen diguna egiteko. Eta orain denbora gehiago duzu, 17 urterekin baina? Ez dauka denborarik, baina bai erabakia, eta bai esan 2013an esan nun nik ja ezin dut gehiago itxaron, ez da? Osea, 2002an grabatu nuenean hori esan dezagun, orduan hasi nintzela disko hau bilatzen. Esan ez, hau grabatuta daukat, baina nik nahi dut zerbaitatara, oso landua, produkzioan batekin, beste musikariekin. Zelen da biziko lana, eta hori deigarri egin zaigu Euskal Herriko Unibertsitatean grabatu zenuen. Bai, olako kasualitate kontu bat izan zalako, batekoa, eta Begoña Bikario dela bertako irakaslea, familiako laguna da, eta esan zian, etor daitela Iratxe arratsalde baten, ona jarri zuen Imanol López izeneko orduan ikasle bat, jarri zuen hori soinu teknikari lanetan, venga, grabatuko zuen eskati hau. Behatzia besti grabatu nitun, eta presak, en plan, asko konfunditzen bazara, errepikatu, baina ez bada oso zera hundia. Badago, horrela geratuko. Aurrera zaizten digute fakultatea, venga, eta hori grabatu genuen arratsalde baten, pista bakar baten, gitarra eta hotxa, hori oso bateko gauza. Imaginatu lan hau estudioan sartu nazela, urte bete. Euridia estudioetan, Euridia estudioetan, Ibon Larruzarekin, boluetan, urte bete egon garela elkarrekin. Ni esan ez, Ibon, zurekin egiten dut ametxe da. Zertan da, ez dakiz zertan, baina ezke ikusten zaitut toki guztietan. Eta, hau da bilatu izan dudana, ez? Lan haundi bat. Salto handia dago Iratxe 2002tik
zuk aipatu duzun 2013 horretara arte, disko hau prestatzen hasi zinena arte, hemen jasotzen dituzun kantuak, batzuk oso aspaldiko ideiak dira? Bai, noski 2013 arte abesti asko jaio dira, eta orduan asko bidean geratu dira momentuz, beste proiektu baten zai, eta bueno, erabaki behar nituen, 10 bat edo, lanean sartzeko. Ze materiala izango zu behar bada, 3 disko ateratzeko? Bai. Badago materialako. Asko pasatu direlako. Konpondu behar da, eta hori disko baten jartzeko moduen jarri, baina bai materiala badago. Disko baten ezin dituzu 1000 kantu sartu, ze orduan lana, ez bikoiztu, hirugoiztu, edo ez dakizen bat, hori, haunditzen da. Eta bai, orduan nun sailkapen bat, musika kriterio batekin, eta orduan, emaitza dira 10 abesti, zaharrena 2009-88koa da, nik 14 urtekin idatzitakoa, hotz, abestia, eta hor, adibidez, esan behar dut, Pedrok insistitu zuela hori barriro grabatzeko, ze hori da abesti bakarra, Inish Fodlan eta La Piel Transparenten dagona, errepikatzen dugu. Pedrori asko gustatzen zitzaiolako, esaten zuen Lorena McKennitt aire bat zeukala, eta ni, esaten zianean paso egiten un apur bat, gero barriro esaten zian urrengo astean, gero barriro 3 egunetara, eta azkenean barriro konpondu genuen. Eta hori, baditu urte asko, ia 20 urte baditu, eta gero gazteena 2013 bertakoa uste dut juegos abestia. Eta tarte handi bat dago bi hoien artean, eta hori da, sailkapen bat einun, eta abesti guzti hauek idatzi ditu, iratxe desberdin batek momentu desberdin bakoitzean, ez da? Denak dira iratxek idatzitakoak eta iratxek aurkeztutakoak, baina Josu Bergara izan duzu lagun, grabazioan eta Gaizka Peñafilekin ere kolaboratu izan duzu. Ez, grabazio hontan ez, nik 2002-tikona egonaz zuzenekuak egiten, estudio lanetan sartu barik, nire aldetik bai egin ditut kolaboraketak beste jende batekin, eta haien artean... Josurekin. Bai, nik Josu Bergararen diskoetan parte hartu dut, Gaizka Peñafilen disko baten, eta olako gauzetan baina nire diskoan ez dago olako kolaborazioik. Zuaritu zara euren lanetan. Zuaritu zara euren lanetan, eta gero zeurera Pedro de la Osa ekarri duzu konpontzaile gisa, ez? Horraipatu duzun hori? Hori da, 2013an erabaki nuenean diskoa ekoizen astea, elkartu nintzen Pedro de la Osarekin, ibarkatu. Bai, edan ura, eta hidratatu eztarri hori, iratxe mugidek aste zailxamarra izan du, baina ahots eta guzti etorri zaigu, eta eskerrak, bere bigarren diskoa dena deskubritzen ari gara, eta iratxe kontatzen ari zinen, zelagun izan dituzun lan honetan alboan. Bai, hori, hasi nintzela 2013an Pedro de la Osarekin lanean, eta hasi ginen nire abestietarako konponketak egiten. Abestiak eginda zeuden gitarra eta gotxa, nik bakarrik konposatzen dut etxean, gitarrakin, eta hasi zen Pedro, hori bilon artean bere gitarrako konponketak egiten. Eta biok grabatu dugu, bakarrik, Pedrok grabatu ditu baita basuak, bion artean perkusioak, eta olako detaileren bat, eta gero 19 primaderaren bertsio bat egiten dugu, 19 primadera badoa bertsio originalean, daukala rumba kutsu bat, eta Pedroko esaten zuen hori konpontzen gundenean, iratxe hau, abesti honik badakite errumba bezala pentsatu zenuela, eta hori, baina abesti hau rock da. Eta nik, bai. Da bai zen, nik nire buruan rock entzuten dut, da zer moduz dago, zer nik zure buruan dagoen ez dut entzuten, oso ondo dago, grabatu behar dugu. eta erraz konbentzitu ninduen, ze nik rock amaitu dut baita, eta orduan hor lagundu gintuzten Josu Korkostegi, Parabellum taldekoa, eta Xabi Fernandez, Shakespeare taldeko bajua, Josu Korkostegi bateria. Eta hor ondo pasa genuen abesti hori egiten, esan behar dute abotsa grabatzerakoan hori izan zitzaidala errazena, eta
Bueno, bai, errazena, askoz errazago iruditzen zait grabatzea olako rock zerbait mugitua zaratatsuagoa eta ez akustikoa zailagoa izaten da grabatzeko, kontu handizin behar da. Eta, bueno, aprobetxatu genune hori, abesti hori grabatzerakoan eta bideoklipa grabatu genune, oindala gutxi bota duguna 19 Primavera Rock bideoklipa. Iratxe Mugire gaur bakarrik etorri zara eta gainera akustikoan, zuk esan duzun abaniko eta aukera hoietan zailena edo komplikatuena eta bigarren kantua eskatuko dizugu. Vale, Artura eta eramantzazu Bai. botila ere, Irigorriko holtza honetara, Iratxe Mugireren bigarren diskoa, La piel transparente, bertan 10 doinu bildu ditu, azkena da hor bonus track moduan, orain ipatu den hori, 19 Primavera Rock, baina ea gaur zuzenean ze doinu orkesten digun, bigarren kantua, ea zein aukeratu duen, Iratxe Mugirek, nahi duzunean. Juegas al juego sencillo de la invisibilidad. Ojalá entienda las reglas antes que me vuelva loca de tan poca formalidad. Juegas a mi despistaje por placer de despistar. Cuando yo me transparento te matizas y aterrizas en mi portal. Y tan pronto me llenas la cocina como me aparece un beso en el sofá. Como tu cuerpo tiene 1000 años, como tu alma brota en mis manos que te saben ya y caminan por tu mapa sin mirar, como este vuelo, ya lo volamos juntos, no sé cuántas vidas atrás. Juegas al juego sencillo de la invisibilidad. Ojalá entienda las reglas antes que me vuelva loca de tan poca formalidad. Juegas a vaporizarte por terror o por jugar. Cuando yo me he decidido y me he enganchado a mi estado más sólido y carnal. Y me quedo con el humo que has dejado, que me sigue acariciando por su cuenta. Y dejo que siembre en mis rincones nuevas canciones, palabras viejas enredadas diferente para volver a nombrar mi vicio ciego a lo invisible y lo que tú te pierdes por escapar. Juegas al juego sencillo de la invisibilidad. Ojalá entiendas las reglas antes que desaparezca y no te merezcas otra oportunidad. Iratxe Mugirek esan digu eta aitortu digu bere lan honetan bildu duen abestirik berriena, konposizio aldetik behintzat juegos dela eta hausi izan da, Juegos, Iratxe, zorionak, Esker. Zuken saio lokala non duzu, zezu bakarrik aritzen zara, etxean igualen saiatuko duzu? Bai, segun nortzukin entzaiatzen dudan, edo etxean, edo Pedroen tailerrean, Pedro Lutierra da,
edo basu joleak laguntzen gaituenean, basu jolearen lokalean, eta bueno, hortxe gabiz, apur bat nomada, topatuko dugu lokala. Bizilagunak pozik daude, zure bizilagunak? Bueno, iba jutxua besten dut, Baju kantatzen duzu. Eta batzutan esan izan diate, entzun zaitut, baina ez dizuk eixatu. Entzun zaituten, barkatu, ez, pozik, entzuteaz pozik. Bale. Gartxotun zain agurtu nahi dugu, Gartxot, kaixo, arratsaldeon. Atxaldeon. Ze Gartxotek Iratxe asteazkenen kontatu zigun, atzo kontzertu egiteko azutela bere etxean, lehendabiziko aldiz. Bai. Gartxot, zer moduz joan zen, Bilau taldearen kontzertua, zuen etxean? Kiston ilusioakin eta mimoakin prepatu genuen, eta asko espero genuen, baina ustez espektatibati gora edo ez dakit adrenalina hundiakin atea ginala atzoko eta gero egizan, epikoa izan zen, hola, hitz batian deskribitzeko, epikoa. Zema lagun elkartu zineten, Gartxot, ze izan zen, kanpoko jendeak joaterik bazuen, zuen etxeko kontzertura edo zuentzat bakarrik? Bai, bueno, beraiek laukotea dira, baina ekarri zuten horri iparraldeko lagun talde bat, eta guk hemen Donostian bizita genuen alako petit komite gonbite txiki bat Facebookeko eventu pribatu baten bitartez, eta ez dakiz zenbat pertsona bilduko ginen, 30 bat edo horrela. Baina Gartxot, Facebookeko eventu hori sortzea ondo dago, baina gero portalean jarri zenuen paper bat, pixu honetan kontzertu bat dago ordu honetan, eta portaleko dana gonbidatuta. Bueno, ingenuena kartelaren ordez da, egun baldenago edifizio guztian algenun arpei honenakin atezate jun, eta hurrengo gunean kontzertua joko genulan abisua pasa, permisu eskatu baino abisua pasa, horre zazpitatik zortzita erdita normalan ateatzen duguna baino soinu pixkat handi batako genula, eta konbidatu genitun bizilagunak, eta kuriosoa goiko bizilagunak bere bisemetxoekin ere urbildu ziala, eta ordu erdi 40 minutu ehar pasak nitun, zerbeza artean, eta bilau bezalako talde puskan musikala saiakin. Beraz, bizilagun batera hurbildu zitzaizuen, bere bi semetxoekin, gero zuek barra jarri zenuten, edo sarrera kobratu, edo katerina, edo... Bueno, pixkat esperimentala izan zen atzoko ekitaldia, eta hau da, ez genuen beste munduko antolaketa hondirik egin, arroz pixkat risotto bat egin, natxo batzuk, patata, bakoitzak bere zerbeza edo behartzuena ekartzea gomidatu genuen jena, guk erosi genituen hor emergentziazko batzuk, eta dena frigorifikoan sartu, eta sukaldea zen edan hitzegin eta erretzeko tokia, eta salan errespetatu zen behintzat bilauen proposamenak eskatzen duen intimotasun maila hori, eta isiltasuna benetan gaur egun lortzea hain zaila den isiltasun eta errespetu hori behintzat lortu genuen. Mobili gabe eta argazki eta bideoi gabe eta... Volumena orduan egokia, ez, kontzertuarena? Bai, azkeneko partian ja momentu gorenean ja 8:30 zianean sortu zuten hor burrun espero una pixkata handi baino 2 minutuko zea izan zen eta abisu antzoden ingurukoak eta onargarrian ikusten volumena. Gartxotun zain, eskerrik asko, Bilaukoen zure etxeko kontzertuaren berri emateagatik, urrengoan joango gara. Bai, gonbidatuko zaituztet, eventu pribatutik. Hori da, Gartxot ondo segia jo. Bai, berdina jo. Iratxe, entzun duzu, posible da, etxeetan kontzertuak ematea? Bai, bueno, beste herrialde batzuetan nahiko ohikoa ere izaten da. Metroren bat gehiago beharko nun hori antolatzeko, pentsatzen nahi nintzen nola egin etxean esaten duzu. Bueno, baina zu gonbidatzen bazaituzte beste etxe batera, ez, kontzertu batera? Bai. Engenezak eberba. Iratxe, labur erantzuteko galdera xorta bat dugu zuretzat, bai? I've got a question for you. Una demande Andy Wahetzuel Liluk. J'ai une question pour toi. Zuk nore etxean emango zenuke? Noren etxean, kontzertua gustora? Zuk zeuk? Baitu, Asun eta Xabierren etxean. Etxalarko Asun eta... Bai, Mikel Estone etxean, oso etxe ederra da, jakizue. Bueno, entzuten ari badira, gonbida zaitzatela. Hori da. Zein entzun nahi zenduke, kontzertuan, oraindik ikusi ez duzun baten bat, eta entzun ez duzuna? Oraindik entzun gabekoa, ezin du trampa egin. Lehenengon gara hitz egiten. Zein ikusiko zenuke bigarren edo hirugarren bider orduan? Venga, lehen sorotan belez egon gara hitz egiten, Andoni lagunarekin, eta bueno, beitu, hemendik botatzen diete eskakizuna, sorotan bele ikusiko nuke oso gustora. Sorotan bele ikusiko luke Iratxek, eta segurazko Landarrak eta biok ere bai gustora, Zure diskoa Carmen eta Pakori eskaini diezu, zuri kantaren bat dedikatu dizute?
Zuri eskenitako abestiren bat badago? Idatzita, niri idatzita, Bai. niri idatzita nik dakidanik ez, baina bai gogoan dut, nire osaba Diego gitarra jolea baita, nola ni oso gaztetxoa izanik, nera bezareban sartuta, behin etxean abestuzun Silvio Rodríguezen Lagota de Rocío, eta dedikatu zidan, hau Iratxenentzako, momentu honentzako, eta hori, ordundi daukandik abesti hori barruan. Sartuta. Badago keinuren bat edo errituren bat egiten duzuna beti kontzertu baten aurretik? Erritua ez dakit bokalizatu zeren bestela hotxa ez doa ondo, baina ez da erritua da beharra. Kolore bat, Iratxe? Beltza, askotan, beltza baina bai, zuria baita, bai. Ez dizut erantzun bakarra botatzen. Ez gainera bi muturrak esan dituzu, baina... Bai. Zuk joko zenuken lekuren bat, kontzertua jotzeko aretoren bat? Bueno, ez dakit, adibidez Barakaldo antzokia daukat hemendik hurbilera eta da oso toki, bai, mitikoa da, ni Barakaldokoa izanik, bai, nik uste baietz. Iratxe Mugire abeslari eta gitarra jolea, Euskal Herriko txoko diferentetan, ari zara jotzen, aipatu duzuk zeuk, Barakaldoko antzokia, maiatzaren 14an izango zara bertan, eta bestela aurretik eta ondoren, nondik nora ibiliko zara, agendaran apunta ditzagun. Hori da, urrengo igandean, maiatzak 7, Dokan, Donostiako kafe antzokian, arratsaldeko 7, gero maiatzaren 14an, baita igandea, eta baita arratsaldeko 7, Barakaldo antzokian, eta gero maiatzaren 19an, Maider Zabalegirekin batera, Plateruenean, Durangon, eta azkenik maiatza bukatzeko, maiatzaren 20an, Irurtzunen Pikusar Euskal Txokoan, 7 Ze ondo eta ze gogoan hartuak dituzun zita guztiak, Por zerto, Asun eta Xeberrek idatzi dute baietz, kontzertua gure herriko estatuan ematen alduzu. Primeran. Iratxe Mugire, zure 3. doinuarekin despedituko zaitugu, mila esker etortzeagatik. Banoa. Eta hartu dezagun Iratxe Mugireren lana eskuartean dugu lander, baina horrelakoetan da zuzenean jotzera etortzen direnean asko zobea izaten da, diskoko kantuak ere zuzenean entzutea eta artista bera parean izatea. Eta bestela, aipatu dituenak, Dokan, Barakaldon, Durangon eta Irurtzunen urrengo aukerak Iratxe Mugire zuzenean entzuteko. Iratxe nahi duzunean. Ir a modiño aprendiendo a caminar, a saber dar o paso como fan os neniños. Imos ir a modiño aprendendo a camiñar. Imos ir a modiño como filliños da man. Canto, quero te canto, canto medo me dá. Imos ir a modiño como filliños da man. E cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis pro de quen es. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño es peito aberto. Imos ir a modiño, só sei que o teu carón e pasiño a pasiño por unha vez, sen pensar é mellor. Imos ir a modiño, só sei que o teu carón. Imos ir a modiño, só sei que o teu carón. Imos ir a modiño como filliños da man. Canto, quero te canto, canto medo me dá. Imos ir a modiño como filliños da man. Imos ir a modiño como filliños da man. E cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis pro de quen es. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño
espeitu aberto, e cando tremo sei que intuín ben que non fai falla máis proba de quen és, e cando tremo sei que estou no certo, es camiño espeitu aberto. E cando tremo sei que estou no certo, es camiño espeitu aberto. Iratxe Mugire, eskerrik asko.